Akuarela mingotxak. Artoski eta itoitz gogoan. Goazen beste teilatu batzuetara. Eguraldia ere aldatu da. Antzarek lurralde urrunetara egin dute. Eta hutsik geratu dira postontziak. Iritsi da hemendik ihes egiteko ordua. Nekatu zaizkigu begiak akuarela mingotxei kolorea emateaz. Eta gero eta aterki gehiago ageri da ilunabarrei ateratako erradiografitan. Ezin ditugu orbanak eskatekin estali. Ez dugu harri artean igeri egiten asmatuko. Goazen beste teilatu batzuetara. Laster eraitsiko dituzte zubiak. Eta uda babesleku sargoriekin helduko den arren, hemen dagoeneko bizikletak ere antigualeko hitzak izango dira.